Kaixo, Andoni Agirre Gomezkorta naiz, errenteriarra eta aktorea. Ezer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiot Errenteriako udaleko kultur sailari, kulturlabean parte hartzeko proposamena luzatzeagatik, eta esker bereziak Beñat, Manes eta Uxueri eskainitako laguntza, proposamenak eta ideiengatik. Inoiz bizi izan ez dugun egoera bat bizi dugu, eta egoera honetan bideo bat egiteko baliabide mugatuak izan ditut, eta baliabide mugatu horiek erabili behar izan eta erabili nahi izan ditut eskaintzen dizuedan bideo honetan. Bideo honetan ere umoretik ihes egin nahi izan dut, nik normalean egiten dudan umoretik, baina bai bidali nahi izan dudala mezu positibo bat egun hauetan etxean bakarrik zaudeten entzat, bereziki. Bueno, espero dut gustoko izatea, lan umila eta bihotzez egindako lana da, eta zuentzat eskainia. Egun gogorrak dira. Egun luzeak, egun bakartiak. Zapore berdina duten egunak. Gaur atzo bezala da. Ta bihar ere gaur bezala. Bakarrik nago, etxeko lau hormen artean. Ez dago, nik nahi dudanarekin, nik nahi dudanean hitz egiteko aukerarik. Denbora falta zitzaidan nahi nuen guztia egiteko, eta orain denboraz gainezka ezerrez egiteko. Jende zinguratuta beti, ni neu izateko lotxaz, eta orain inor ikusten ez dudalako potxo. Denboraz gainezka, ez ezer egiteko. Inguruan inorrez. Denboraz gainezka eta inguruan inorrez. Zenbatetan nahi ote dut izan berrizume. Berriz ere oheko izaren azpian komiki haiek irakurri. Ikasi gabe utzi nituenak behingoz ikasi, eta ikasitakoaren arrakasta dastatu. Kalera atera eta haize freskoa aurpegian sentitu. Imaginazioarekin. Amestu eta egin ez ditudan bidain magikoak egin. Iraganera egan egin etxetik atera gabe, zinean ikusi ez duen gaztetako filme hura ikusteko, nere gaztetasuna berriz kanpora ateratzeko. Ara hemen nere aukera, denbora faltagatik edo lotxagatik egin gabe utzi nitunak egiteko. Ara hemen jakimina asetzeko hastia. Ara hor, ezagutzen ez nituen bizilagunak. Txalo zuei ere. Ara, bizitza. Ta guzti hau bukatzen denean, kaleko atea zabaltzeko garaia heltzen denean, atzera begiratzea, ez da hain tristea izango. Ez da?